tranbiek egite ban, Xanuritik Bilbora, Arriagako plazara. Lemoatik. Da Lemoatik joatezan baita Zorontzatik Durungora. Hori zen tranbie. Tranbiak euken T, B, D, A. Letra iruda hori euken. Burleska, Bilbotarak esate ben, zala, traigo burros de Arratia. Hori burleska, esate. Tranbi horrak entik. Famatu izan tranbi, txartu ibiltu izalako, da, denpora asko modu badako bidea. Zenbat denpora? Lehenengotan urdu terdi, da gero azkenoko denporatan urdu bi. Osea, que aurrerantza baina atzerantza egin mote ba. Hori, tranbi hori egin eben batez be, eskulandak, jenteak beharginek ekarteko, baserretik beharginek ekarteko, Bilboko muellera, estibador izateko. Da gero etxoago diketara. Da hor jenteak, Arratiko jente etorten zan, batez be, lehenogoko beharginek, 1910 hasi ziranak. Xanuritik, da Arratik guztitik, etorten ziran. Diketara, lehenengo muellera, eta gero diketara. Hor egiten.